Jose Antonio Garrogarreketxebarria naiz, Monitibarko baso jaubea, eta aldi berean baite Bizkaiko baso elkarteko kidea. Momentu hontan aurkitzen gara Oizmendia eta Motroiluko bitartien. Nire lurrek danadi gurasoengandik hartutakoek. Azkenengo urte bete edo bi inguruen daozan baso zail batzuk erosi dituet. Geure lehengo jatorrizko basueri atxikitea. Ikusten danez, eta bai lea mailan eta lea artibai mailan, eukieu izurretea handi bat. Eta hor tartien neuri betoko jate, eta ia baso guztiek bota bierra eukiot. Gelditze jatezan apurrek bota bierra deuket, ze ustaldetik ona atza beste brote gogor bat egonda. Ikusten dugu moduen hor atzeko aldien, dana gorritute dau, inguru guztize. Horren aurrien, ez dugu jakin zer egin. Orduan, baso elkartien bitartez, aukera batzuk ipini den mai ganien, ze landaketa, ze tipoein eta olako gauza batzuk. Aparte, badukotez lendipe, pago batzuk, zipres batzuk eta baite alerzi batzuk. Baina, neure joerie junda klitomediara. Zergaitik, ez asko dakiulako klitomedian buruz, baina bai dauz detaile batzuk erun hauena horra. Hori egin aurretik, neure buruari galdera batzuk gehitzaz. Zer egin? Ze, klaro, azkenin rentabilidadi topeti oso gatsa da. Batipat, oin landara barrezek eta sartzen gagozelez, ez dakigu bene-benetan gure merkau zer izango dan amendik 30-40 urtera. Lehen eukigun pinuek, eukideun merkau bat, baina barrezak ez dakigu. Orduen, nik nau klitomediara junaz. Ez do jakin zerrein, edo basuek saldu, lurde guzti, edo dagozo moduen itxi, edo landak eta barrezek hasi. Eta azkenien, zelan foru aldundiek daukozan laguntza importante batzuk eta baso jauen elkartetik emondako aholkuen arabera, junaz klitomediara. Klitomediak esaten dauenez, behin mosketa batzuk gainezkero, bera bir sortzen da atzabarriro. Hortik aparte, esaten dauenez, urtik eurrera junala, eiten dauela, beran azpizen dauen zikine, eta hori, berak ito zein de zipresa baliz laintzik. Baitebe, dinuenez, entresakak itxiau bidau lehengo pinuek baino. Eta, beste gauzo bat importantie, etarea bakoitzeko igual volumen handi jau edekogula beste oin arteko pinuekin konparaute. Orduan, hori gaitik junaz pixka bat, klitomediara. Hortik aparte, ikusten deuna da, arazuek dekozuela bai gogorrak alderdi batetik, geixotasunen arabera, baina baitebe beste animalizek, esalike bai basurdiek eta oreine edo korsuen goraberan. Diputazioek laguntzak emotuzkuz, importantiek, landaketak egiteko, garbiketak egiteko, baina aldi beren emotuzkun momentutik diru laguntzak, bertan momentuen gauz hori diru hori galtzen, alperri galtzen. Ze, dekouz kalte handizek, sartz landaten gauezan bitartien bertan, bai korsuek, jatauzku ez puntak eta itxeuzku ez gero, igertu erain askureka pino guztizek. Orduen, dekou arazo larri bet horretaz, eta nahiko nuke foru aldundizek, edo bentzet zerbait eikie burokrazi mailan eta laguntasun gehiago, honek batidak egin, edo kontrolpien euki gutxienez animali honek. Ze bestelan, ez dugu etorkizunik. Bueno, egin jozuz bierrak hemen desbrosi, Bai, lehen ingez, eta? Bai, batipat einaban pasadan ude barrezen,
sasi pixkapu hoi, dezikin etorren, eta zelan landara barrezetan, honen landari honek, dekoz urte da erdi eskaz. Ikusgarri da, zerako askuntza dekon, 2022ko apiril ingurun sartutako landari dau. Orduan, egondi falta batzuk baino gehiago, zera korsuek eta jandakuek, eta orduan, barrido landatu naban, eta horre hoxigaitxik inaban, hiladak eta pizkat garbitu. Baina, gehiarik ez dut garbitu, eta ez dut garbitu behin gure, ze korsuentzako, zemat eta garbizau txarrau da. Landari bizibili eudeko eta hilada oso osuek dabile zera igertzen. Eta tramuetan hilatik hilatara, holan... Hori ez dut, bai. Eta aparte, bera hiladie pinuegia libraute badau, aleginez ez dut garbitzen. Zikiran bentzet pare bat urte edo 3 bat gorputze hartu arte. Ze garbi eukitxalinaz, garbitxasunek danantzako bentajideko zutiek eta edo zer gaitxik. Baina ikusitxe zer arazo deukon, aldatu inbieu pizkat. Oin, behin urte 2-3 ezkero, bai komenide dana garbi ikuiti da txukun ikuitia. Horrek bedorren kostu edukoz, baina, bueno. Zure zonaldien hemen Bizkai guztien moduen bai presiño handileko zu horkatzakaz, ez da? Oso ondizia. Aspertute gauz hor sentidu. Ez dau zarradurarik horrentzako, ez dau. Bai, badeko zu subvenzioi zarradurak eta itxiko, baina nik neuretzako, nik danak zarratute eukiotez. Baina oin basuek eta botaeran eta urtie peukitue, eta ez dut zarratu. Ez da erremedizue, galdetu nagoan apure subvenzioik eta gauzot dana daz, baina ez da rentabilie, ze azken baten bardin sartzen dire. Danak sarratute egotie ez da eitxeko bez. Ezin da. Ikusten dozuen moduen, lehen aitetu gotuen moduen, geure gurasuen gandik hartutako propiedadinetik aparte, hemen ikusten dozen honek basuek eta landatu barrize dekotena, honek erosite dauzena di barrizek. Eukalitu zailebe bai, hori egalekue eta hau ingurue. Ikusten danez, honepe kaltetute dauz. Eta begitzen mau, oiz partera be, ikusten da, oin argitxasun, gorritute dauzela. Orduen, hause da apur bat, oin momentuen dekoten planak. Baina, hau be, jaurti bierra dau, hainbetarinen, zeia ikutute dau. Lehen esan duena, azken baten zer landatu, nire erabakizie junde kritomediara, eta gainontzeko zerakin, nik sartut epini biotez, baina arazue dator gure ondoroiko gentiaz. Hori relebuen gora beran. Ze ikusten dana da gerua eta zailtasun handu jau dauzela, basuek euren ziklo guztize ez dakit lortuko dan, hori da, bai aixie, txingorra, eta hemen dauz arazo gogorrak. Orduen, gure gaztiek, ez dakit eurrera segiduko daben geuzie dago moduen. Biko deurie incentibo batzuk biko itxue, ze, claro, nire buruen, ez dakit hau honako movimenturik ezer badau, baina, claro, ikusten dana da, munduen gaur egunin, bai periodikuen, bai telebistan ikusten duzu, gerua eta baso gitxia dauela, eta basuei injerra monbi jakuela, claro, dauen kontaminazioiek, azken baten basuek hori zurgatu edo garbitu egiten dau. Orduen, claro, basuek landatzeko arazu edo gauz, beste alderdi batetik, basuen bierrizena dau, baina hor dau, txoke bat, bierrizena dau, baina ez di rentabliek. Ez da baloretan hainbeste, egiten deurien onurak, ez da? Basuek onura batzu badukoz, nik usteot, dauesan kaltiek ambiente mailan, basuek hori garbitzen laguntzen badau, biko gendukela, arek tasa bat edo impueston bat baduke edo zer bat, hango kompensazioie baso jau bientzako pixkat. Zeobiak zurgatuta metatu egiten duen ariketa gaitik, kompensazio bat egon biko leukela, eta hori izango litzake beste aliziente bat, motivazio bat, batipat, bai geuretzako eta ondotik datozenentzako. Ondotik datozenak bakarrik ikusten dago gaur egunin arazue dagoela hemen bakarrik. Eta zelan inbertsioi edin epe luzera begire, epe luze hortan gerua eta arazo gehiago dagoela.
eskerrik asko biziti eitigarren, eta kontutan eukitigarren, guk baso jaubiok ze lan egiten dugun, eta beste barik, hause da nire jaixotetxia, eta gaur egunin be berton bizinaz. Hau da, Gerrik Auzua, lehen esan duten moduen, eta Munitibarko udalerria. Eta, beste barik, urrengora arte, eta eskerrik asko, baso elkartieri, kontutan eukitigarren.